Kaixo nere super txiki eta super familia, zer moduz gaude. Goazen, etapa emozional ezberdinekin, falta zaizkigu txikitxoenak 0-tik 2. Hasiko gea, bale? Bueno, ordun, ze behar dute gure txikitxoenek? Behar dute kontentzioa eta zaintza, noski, bale? Orduan hasiko gea, gure erreferentziazko binkuloa gea, helduak, bale? Oso importantea. Gugea, Gero, ez da manipulazio edo apetarik bertan, bai, kapritxorik esan nahi dut. Gero, negaregitea da beraien komunikatzeko modua, gogoratu. Eta nola ikasteute, etapa sensorio motorrean daudenez, esploratzen, bai? Orduan, ze behar emozional dituzte noski, kontakto fisikoa, begirada, hitz goxoak, gero, errutina ezagunak, bai, besoak beti prest, bai, bezarkadak prest, jasotzeko, eta bar. Eta ziurtasuna, askatasunez, esploratzeko. Orduan, honekin guztiakin badugu beste kontzientzia puntutxo bat. Gogoratu, irailaren 30ean badaukagula doako online tailerra eguerdiko ordu batetan zuretzako prest. Venga, deitu irazu edo mezutxoa idatzi.